Inurriak. Inurriak taldean lan egiten duten intsektuak dira. Erleak, listorrak eta termitak ere horrela egiten dute lan. Inurritegietan bizi dira, eta bertan milaka inurri egoten dira. Inurrien herriei koloniak esaten zaizkie. Eta han, erregina bat, inurri har gutxi batzuk, eta inurri eme langileak bizi dira. Bakoitzak bere egin beharrak ditu, eta txintxo egiten dituzte lanak. Erregina zaintzen dute, inurriarrak inurritegia defendatzen dute, inurri emeek lan asko egiten dituzte, oso ondo antolatuta daude. Inurri eme batzuk esploratzaileak dira. Bere lana elikagaia aurkitzea da. Eta aurkitzen dutenean, bere inurritegira itzultzen dira. Eta lurrean arrasto bat uzten dute. Orduan, beste inurriak arrasto horri jarraitzen diote. Horrela, elikagaia aurkitzen dute. Eta denak ilaran, arrastoari jarraituz, bere inurritegiraino eramaten dute janaria. Udaberrian eta udan jasotzen dute bere jana. Eta horrela, negua iristen denean, lasai egoten dira bere inurritegietan. Eta non aurki ditzazkegu inurritegiak? Edozein lekuetan, zelaietan, lorategietan, basoetan, desertuetan, hirietan, eta etxe barruetan ere egiten dituzte noizbehinka.